Gaur, abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna da. Euskaraz, bizi berritu behar dugulako geure gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz, garelako munduko herritar. Euskara aurrera bidea delako. Gaur, abenduak 4, Euskararen nazioarteko eguna da. Gaur, abenduak 5, Euskararen nazioarteko eguna da. Gaur, abenduak 6, Euskararen nazioarteko eguna da. Gaur, abenduak 7, Euskararen nazioarteko eguna da. Abenduak 8, abenduak 9, abenduak 10, Euskararen nazioarteko eguna da. Euskararen nazioarteko eguna, egunero.